Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Kaixo eta ongi etorriak Ur eta Lur saio honetara, gaurkoan artzaintzaren inguruan solastuko gara, horretarako lehenbiziko atalean gurekin Antonio Alustiza izanen da, askorekia izenez bakarria ezagutuko duzue, bera Artzaizako txapelketatan txapelduna, pasadan txapelketan Uharte Harakilen ospatu zena, Nafarrokoan, bera ere 17. aldiz txapeldun suertatu zen, bera gurekin izanen dugu, bere jai zakurrarekin, eta Artzai zakurren inguruan solastuta gero, artzai batekin edo gaztagile batekin solastuko gara, bera Asier Juan Beltz dugu, beruetekoa, gaztea, eta ikusiko duzue bere familiak tradizioa handiez lantzen du artzantza eta gazta, eta berak ere azalduko digu ere artzantzaren inguruko zenbait xehetasun, eta nola ez bereek ere Uharten izan duziren, gazta txapelketan, eta gazta nola egiten duten, azalduko digu eta pixo bat artzantzaren eta gazta gehien etorkizuna bera adierazle izanen dugu. Saioaren hasieran esan dugun bezala, gaurkoan gure saioari hasiera emanin dugu, Artzai txapelketan, Uharte Harakileko 50. urteurrena betetzen duen Artzai zakur txapelketan, txapelduna dugu gure albogan, Antonio Alustiza, bera Aresoko gizona. Eta Antonio, zorionak, berriz ere? Eskerrik asko. Bai, azkenean aipatzekoa da, ez? 50. edizio Artzai zakur txapelketan, zuk guztietan noski ez duzu parte hartu, baina 17 txapel zureak dire, ez? Hemen dugu azkeneko txapela, abuztuko azken igandean lortutakoa, eta nola bizi izan zenuen eguna? Oso pozik. Lehen 16 azken, da lehen urten estilarre irabazi ziun denai, eta urten berriz beti bezala jongea eune aiatu denen, da, lana franko egin behar izan duzen, baina, suertatu da txapelateatzea eta oso pozik. Bai, gainaz gaurkoan ikusentzulek ikusten duten bezala, zure sozioa jai, zakurra hemen dugu ere, bere ere lan fina indakoa, eta, bere ere kontento nenda. Bai, nahiko ongi portatu zen, da azkenen mintzet emaitza honakin, da guztua, etxea oso guztua, jonginen denak. Bai, txapelketa bertan sartu aurretikan pixua eta aztertu behar dugu, Antonio, zure ibilbidea, ez? Ezakit nolatan hasi zen pixka bat zure afizioa Artzai zakur txapelketatan? Ni betidanik, goetxen betidanik izan du diardik, eta zakurre de bai. Basa konkursoan behin ez ginen, beti esan izan duet, lehitzen fabriken laun batek, Luzianok, insistitu ziren, ni ez, da beti, eta egun bate bitzet hartu zarpatik, eta jonberdek, astea, esibizio, orduan lehitzen egiten zen, kanporaketa bat, eta beak bialdu ninen, nire partez beak gintzun lana atxalde hartan, eta hartatitxiken hasi izeten ez. Luziano bultzatu ziren, bialdu ziren hartu zarpatik eta. Eta ezakit orduan, ze garai izanen zen jalen biziko txapelketa parte hartu zenun edo? Hau izango zen, oin dela irabazten hasteako de 3 urteo pasazitzezkien, da oin dela 28 behatzi urteo, seguro esateko ez dakit, baina horri biliko da. Eta hasia, eta gero ezin utzi, ez? Hoi da, txipe sartzen da, eta behin txapel bat irabazitzea tokatu zitzaien uarten, da handiken aurrea beti tira, eta pixka prestakuntza de hobekixo zehatu, eta Patxitxe berria de orduan han ibiltzen zen, da nik harri behidatzen dion zeiken zuen, gutxi gora bera bintzen, da berze posture ibiltzen zuen, da harren izbatzut baditut hartuk, eta oain ez eitzen dut. Harrenakin. Zuentzako, Nafarroako txapelketa, ez? Uharte Harakilekoa da txapelketa garrantzitsua, ez? Horrek azkenean irekitzen ditu ere ateak beste txapelketatako, ez? Hor da txartela, joateko Euskal Herrikoa, eta joateko Oñatikoa, eta nazioarteko horta, eta deneta. Amaiurren iten da, Sibizoa fuertea, eta ara joateko de, Naparroan aurrenekoa joaten da. Gero bere zonakoai zehatzen die, aurten nik ez dut joatei izan du amaiurrea, lehen urten ez nulako txartelik atea, uarten
aurreneko ez nitzelako atea. Bai. Orduan, denetako, zuk esan duzun bezala, atea irikiten da Nafarroan inezkeo zeo, tokatu ezkeo zeo. Bai, hemendikan ere zorionduko ditugu bastandarrak, ez? Jose Mari Estilar eta Jorge Oteiza, bigarren da hirugarren lan polita ina beraiek ere. Atzo suertatu ginen bigarren pruebako hiruek eta gehoan tokatu zen, altzen hogekin nahitea eta... Bai, bueno, ezagite txapelketa guztuko azken igandean, aurretikan, badaki bere suertatzen delikan amaiurkoa izaten dela, aurretik erakusketaren bat, prestaketaren bat kanpoan edo egiten duzu edo? Bai, tokatu zait, Burgeten izan du ginen, esibizio bat egiten, da geho Prades, Katalunian izan du nintzen, han beste zakurrekin batekin izan du nintzen, eta tokatu zen da, ez da gehi zaiten Nafarroan esibizio aurretik, baina gutxi gora bera bakiu, eta zein behar deun gutxi gora bera bakiu prestatutzeko atzoko uarteko euneako. Bai, Zakurra, Jai Zakurra, zure ibilbidean Zakur desente pasatu izanen dire, ezakit, zeintzuk izan dire pixu bat Zakur hoberenak? Hobena denatan destakatuena txiki izan doa, honen ama. Honen ama, behatzi baitut uarten, da hiru nazioartekoan ebai, eta bat Euskal Herrikoan ebai, eta hobena, baina harrekin ez dago bukatu zen, da daunak zeitu gara dago. Pena hundia, ez? Zakur bat, olakoa... Adina jatu zen, gelditu zen, da orduan, bueno, esan edet, ez zula istripuik eta olako izan du, 10 urte eta 10-etik amika jatu zen, da ezin zula ikusten zitzaion. Eta, eta harren... Baina harren ibilbidea, netzako pozgarri izan duzen, zengati, txikikin joan, da gutxi gora bera zein behar banekin. Da zein guzune bai, lote bat txarra tokatu ardieo, eta baina gainakoan, akatsik itzula egin behar seurokin joaten batzen. Eta okin hori daket, ezin aiatu igual bai, baina ez du egingo ez oska bat, ez du egingo... Ez du maltratatuko azindaik ez du ingo, hori garbidaket, hori lasai joaten naiz. Hortako aurretik disiplina sartu edakea, hori garbidaket. Nola erakusten zaio Zakur bateri lehiaketarako prestatzen? Lehiaketa joateko inberdie banderinek eta gauze, baina gainakoan nik esan deten lan hori eta konfiantza bat eukitzeko inberda euneroko lana. Nik ne ardik ez dago maltratatuik Zakurrekin. Eta beste nik ez, nik Zakurreokin. Orduan, gazte ziren garaien, ben trastada egiten zituen, hori garbi dago, baina jarrita dai hor. Ez du ingo. Lasai jongo naiz, noa nahi, oskaik ez du ingo. Ze adinakin ja dago Zakur bat prest? Bueno, lan... Prest, hasten die, hobintzet hasi die, 7-8 hilabeteekin laneako gogoa. Laneako gogoa sartzen denen, orduan hasten zea eakusten, etzaten gelditzen, zure obedientzia hori ez, eta gero ezkerra eta eskuine, urteatetik gora hasten die entenditzen. Entenditu eta orduak sartu, ez? Izketan eagutsi bertzaio. Beak ez du pronuntziatzen, baina izketan eagutsi bertzaio. Beste sekretuik ez dago. Zakurroi izketan eagutsi. Baina hortako zein behar da, neonek itzein behar dut asko. Itzein nahi behar dut tontoa zela behakin beharrezkoa da. Eske oso erretxa da ardi eta ekarri. On lana da, ekarri, on sena hoi da ekarri. Horrekin bakarra ekarriko lituzke, baina hoi ez den nahinik. Nahi dut, hemendik joan, arbolue bastarreti pasa, eta zehatu, orduan, hoi eakutsi behar diot. Eta, ja zapel mordoska bat, historiarako hor geratuko dira zure zapel guztiak. Ez zaila izanen da, ez egit. Guk ez dugu ezautuko eta... Guk ez dugu ezautuko igual, baina zaila ez da. Hoi nik indeten zaila ez da. Baina hortxe gelditukoa. Deus ez du esan nahi, baina hori gelditukoa. Hemen di Luis Baile esango du, izoar bat, pelma bat hortxe bizintzen da, 17 zapel baitu. 17 zapel eta... Nik lehen esaten du, patxik 15 bazitula. Seguren ez dibolako egingo, beti elkarrekin hola itzekinen, Jorge eta denak. Seguren ez dibo egingo golako bat, eta suertatu da, pasatzea, ailatzea, bitzet horta ailatzea. Nafarroko txapelketan azkenekoarekin 17 zapel, Euskal Herrikoan, zenbat zapel? 2 zapel. Eta nazioartekoan 3. Nazioartekoan 3. Jairekin? Jaiekin Euskal Herrikoan bat, eta nazioartekoan 3 eta Euskal Herrikoan beste bat, txikikin. Txiki, bai. Orain... Txiki on gainetik gelditu zen. Bai.
Bueno, baina azkenen ezagite zakurra aukeratzeko orduan, badakizu txiki ona baldin bazen, bere ondorengoak ere, ona beharko dira izan, ez genetika horri izanen da ere, ez? Hor da, nahi da. Nik handik heldu naiz, eta okin seitzeko asmoa daket, gaina. Ibili behar deten bilarten, raza horri kurutzatu beste zerbaitekin, da hor seitzeko asmoa daket. Zakurra arrazak, arditan ibiltzeko zakurra arraza desberdina badire, zu gustuko beti... Ni beti honekin ohituen naiz, eta ni gustuan hau okin. Nik ikuste jo border collie eta deusek entzen, da ona die, eta bagoitze berea, eta ni ez naiz aldatuko, garbi dut ez naiz aldatuko, okin gustuan naiz aldako. Euskal Ertzai zakurra, zakurre, eta hortaz aparte, baina esan duzun hitzoi hor dau, ez? Euskal Ertzai zakurra, eta horri eman iken diot, balore eman iken diot. Ez dakit, eman bertzaio ez, baina nik eman iken diot. Okerrez baldin banagoa, Amaiurko lehiaketan, Australiako zakur bat edo kartzeko zuten, okarri zuten? Ez dakit, aurten nolaz behin izan du, ez dakit, ez nahi zenteratu. Garbi dagoena, gure lurraldera egokitua dagoela, eta bueno. Amaiurren iken da exibizio bezala, baina oso konkurso hobenak iken da. Iparralden hobenak, eta Katalana etortzen da, eta hobenak. Bizkaitarrak, eta... Amaiurren, ikia exibizioa, telebista eta guzi mundiala. Mundiala, bai. Fiska bat uarteko lehiaketan sartuaz, nola izan duzen lehiaketaz? Nola hiru sailkatu zineten? Bai, amika zakurre gartu zen partea, eta aurrenetik batzuk ongi, beste batzuk gaizki xo, eta zean, hone aurreneko proban angel dituzen, intzi joan transversala pasa, bandera ongi pasa denak, eta ondoak harri eta zirkuituan ongi, eta gero ataka joan zen, da antxe hardik, minutue eta ez pasa. Orduan, gainekoa dena kompletu intzun, dena, huixe, atakan jarri eta denboa. Erlehu aurre seitzen dut, eta ardi geldik. Da istilarrek eta ongi bilizen, istilarre. Haizi eskapada bat beste izan duzitunan, zehan pasatzekoan. Gero bandera mate ustez fallatu zula, baina gainekoan oso ongi. Gero eskorten azkeneko proban sartu zituen, ongi. Eta Jorge berriz, aurreneko denako ongi, eta gero eskorten sartzeik ez. Ea maten zituen, erdi baino gehiago sartuta de bai, berriz lehen esatena, zakurrek alako txandrio txikietein, da berriz kanpoa eta denboa aldein. Pena ez? Pena bat, Jorgentzako nik uste pena bat zela, hola tokatzea eta... Jorge gero urteko adere bat baditu hor ere, maila handia erakusten du. Txapela mordoskate baditu eta denak, baina... Baina, hola... Bai, eta gero errexagoa da, han kanpotik, hau inberben, baina zuan bakarri zai, da, ostra, ez da... Gero, momentuko tensione hori, ez? Ere hartzaia zuek pixko tensione, presio hori baduzu eta zakurrak ere sumatuko du. Nik uste zakurrek sumatu egiten dula, nik uste. Eta guk esatea, honezko aherki jarria, beti tentsioak egin zea, nola eakutsiko eto gain hemen, nahi dezu egin, eske ez baita, nik aurreneko postua berdet, nik ez da sekulen pentsatu. Baina nahi dut, jende eakutsi, ongi, hainak lanen, eta dominatu eta nahi deteak utzi, eta beti izta erresa. Ardiak, askotan ere ardiak batzuk adre bexamarrak izaten dire, kasunetan ardi honak nola izaten daukerak eta hori, edo sumatzen duzu ezuek desberdintasun handia? Bai, atzo eta beti izaten bezala, hartalde bat izatea, 3 lote egin da. Atzo zen lote bat, kriminala, eta hartalde berekoa. Orduan, seitun esan gino, lote honekin, ala xatea zen gaina, lote hue azkeneko proban Jorge tokatu zitzaionen gaizki bilizen, lote horrekin. Baina, zapela izatea, papelitoakin, da sorte bat zetokatu zizu zuen numero, han errenditu behar zuzuk. Sorte pixkatere... Suertea behar du. Egin behar da lana, baina suertea behar du. Guain zu japu fabrikatik aurre jubilatua, edo guain lasaiago, ez pixko bat, leheno desberdin izanen zen, ez? Lanenari, zure sortzu orduak sartu eta parte... Beti presaka xo eta zean, baina... Denboa harrapatzea, gauzo egiteko denboa harrapatzen da, naiz, oain lasaiago eta zeago. Sortzi ordu kentzea asko da, ez? Hori da. Oain ez dakit 17. zapel honekin, berriz ere Euskal Herriko txapelketara, ez? Noiz izanen da? Irailen 16. da.
Ara, jomardeu betiko lekue, esan ziren, aspen. Bai. Gero, handi urrungu nahoko asten, nazioarteko oinatik ningute. Beste aspeko Euskal Herriko txapelketori nola izaten da, pixko bat, mendia txapelak ematen zara, eta bandik Hoi da, presio gehiago, zela? beti tensio gehiago. Ara ja joten geha, provintzitako txapeldun guztik, iparraldeko txapeldun guztik, gehiago, esikitzei oso zere burui. Eta katx gutxi. Nahi duzu, eta hor da, eta gero nazioarteko joten zanen, oaindik gehiago, asko ze, gaina beste mundu bat oinati, beste errekaz bestaldea egin behar da lana, eta errutuxo egin behar da lana, eta beste zea bat, baina bakiu, ordu ni urte askotan aiatu naiz, eta badaki zer daketen egin beharra. Egingo deten, eunegea gutxiko. Euskal Herriko txapelketarako favoritorik ikusten duzu baten bat, aitzongi da biena, edo danak maila paretxu? Beti izan doa favoritoa Bizkaitarrak, hor bi punte neoten dira, mendiguren da hurien. Eta, lehen esanetena, ni atean nahi zenen, sortatu zein nahi ateatzea, eta beste atzuk atea die, baina oik nivel hortan edoten die hor. Gaurko unen alabesak onatai, Naparro eta Gipuzkoa ongo moielen txunak, alabesak oso onatai. Eta Bizkaitarra hor dai, bendiguren handau garbidaket. Hori, zaila. Bai. Baina, eunen nola, ni aleini jahongu nahiz, hori garbidaket, eta Zakurra ere ongion bar da, ez? Nahi desan, egu eritzen garen bezala, sortatzen alda justu zakurra untxar bat izatea, hau lotea... Tokaturik ege, oide. Eta honekin, harra da, eta hor kuidado bizkoat hor behar dut, hemen bat balin bada hoia alta pixkoman jarri nahien, oksaiun usaie goio bizkorra bati hortan, da hortan erneon berradaket nik, baina nik dominatu behar dut, alta balin bada alta da, ni horrek ez dit. Honek joan behar du ne ahinduta, baina momentu harta, izaten duen momentu bat, pixkoat, orduan, da momentu segundoak nahikoat itezu, nastu zea, eta bukatoa. Gazteak, ertzai gazteak, bazten ere badakigu julen arburua, hasia dela pixka bat hor, burua sartzen, ikusten da atzetik amadela jende, zaila da? Zaila da, Bizkain badau bat, gazte hasiena, bateo bi, eta alabane bai, baina zaila da. Naparroan uarten atzo joan zen, arruazokoi, gazteoi, da ber, poza mantzun atzo, bai. Bi joan ziren berrik, aurreneko txapela eta zula arbizuko bat, gue adineko da, baina beste arruazokoi gazte-gaztea, eta, ostra, kriston poza mantzun, bai. Dena garri, nik uste gu kuadri istilar da egon du ginela, harri behide, ostra. Bai, hori da, azkenean etorkizun bat, atzetik ez bat hori jendeak hau zen joan indirolako gauzak, eta pena da. Bakoitze nik uste generritan haitzen gala esaten, ni haitzen naiz, eta beste gai haiko diela, pensatzen dut, hasia eta zengatik ez, eta autu eta baina inorrezta animatzen da, inorrezin da lepotik hartu. Nik esan dizut, ni hasi nintzen, ni Luziano hartu eta bialdu zielako. Bestela... Igual, ni honi ez nintzen hasiko, zengatik ni konkurso baten unik ikusten. Artalde ardetik handa jarraitzen da herritan, ez? Herri txikitan da ardi batzuk izaten dire. Eta Areson, beste lekutan ez dakit, Areson mitzet, denak zakurre bat, Artalde denak zakurre badak, baina falta da hor, txipeoi, azteko, eta falta da. Baina, bueno, azkenean hor zaudete guandikan kuadrilla bat, guandik gazteak edo torkizuna baduzue, eta... Hoi, esatea, bukatukoek, guarten organizazioi bukatukoek, eta zea, baina... Nik uste, mundu ez da bukatuko, guekin, da bestekin, horrek aurre zeituko. Bajon bat izango dela, seguraskite, hoi da. Ez pasaio jarraitzen, bajon bat. Uarteko antolatzeiak ez, zoriontzekoak dire, ez? Azkenean 50 antolatzen urtero lako... Eta ze lan egiten da, goizetik hasita, aurreko unetatik hasita, baina goizen hasita iluntze arte da, egun kompletoa. Bete-betea, gitaragua, eta lan asko eskatzen du horrek, eta jendeare pixonekatzen joaten da, baina... Seitzen du, esan izan doa, Josemari, honek, baina... Seitzen, nik uste ikusten da, etorkizune uartean ikusten da, seitukoela. Guk ez dakit seituko deo zakorrekin, baina, bueno. Antonio. Igual hasiko die, gaztek, eta ojala hasiko, atzo, poza baten zu. Ongi, Antonio, ikusi du ongi moldatzen zarela zakurrarekin, zakurra ere txintxo de Montre dago hemen ere, holako leku itxi batean sartua eta lasai dago.
Eta bueno, Euskal Herriko txapelketan eta nazioartekan zorta bauzun, ez? Lehen esatetena, bai, nik alegin ninkoet, eta suerte pixko bali make, hor aurre xamarren ibitzeko, pozik. Pozik, zailegoa da, lehen esatetena, ara joten die klasifikatuta txapeldunek. Bueno, eta Andrea joanen daia etxinlekua ez dula arrautzen ezen beste txapelan, beste trofeoia aspertu honen daia, ez? Txapelak eta sartzen diezean, baina trofeoak egin da, bai, honbeste trofeo eukitzen dugu, vitrina bat eta sartu, baina azkenen patxi bizara hasiko nahi zaku bate sartuta. Bueno, seinal hona izanen da, ez, etorria, seinal ongi zabiltzela eta disfrutatzen duzula, ez, azken hori da garrantzitsuna. Bai, nik espanu disfrutatuko, baina nik momentu tentsioko izatea, baina nik gustokoa dut, orduan. Gustoko goz bat egin, nik uste ez daula. Oso, Antonio, zoriona berriz ere eta disfrutatu zure ofizio edo afizio honetan. Zoituko dugu aldeun arte eta, bueno. Beste bat arte, eskerrik asko. Bale, gero arte. Bigarren atal honetan, Asier Juan Bailtzekin gaude, bera beruetekoa, gaztea eta beraiek baute Juan Beltz gaztandegia, familiarra dugu, eta nola ez, Ugarte Harakien ospatu zen hartzai egunean, beraiek ere gazta txapelketan han izan duziren, eta bueno, Asier, zer moduz joan zen Ugarte Harakineko besta? Kaixo, oso ongi joan zen, urtero bezala han egondo ginen, hartzai guztiekin, Nafarroako hartzaien egun handiena da, eta noski hor egon behar eta pozi gainera. Zuek egia esan lehiaketan ere parte hartzen duzue, eta kasualitatea edo pozgarri izan duzen, okerrez balde manago behintzat, lehenbiziko urtea aurkeztu zinetelikan txapela eraman zen dutela, ez? Hori da, bai, 98. urtean hasi ginen ja gazta egiten, gure etxean. Beti ere egin izan du da, baina kontsumitzaien zat eta horrela hasi ginen 98. urtean, eta lehenbiziko urtea parte hartzen genuela, eta orduan lehenbiziko saria eraman genuen. Gu kontsumitzaien zat egiten dugu gazta, ahalik eta kalitate hoberena, eta lehiaketak ere hor egoten dira, eta noizbehinka ere hor parte hartu eta saria lortzen badugu, hobekio. Jendea bisua zentratzeko, Juan Beltz gaztandegia, gazanategia, Beruete Basaburuan dago, danak ezautuko dute, aski herripollita. Pixka bat, gazanategi bat aurrera eramateko, behar da ere hartalde bat, ezakite pixka batzuek nola antolatzen zarete familian? Familian oraintxe gaude lanean 4, bi osabak aitzen dire 700 neko hartaldarekin lanean, eta gero izebak egiten du gazta ez, bera dauke esku hona, eta nik beti esene desente dagoenean eta esku bat botatzen diot ez. Eta gero ni berezik ibitzen naiz gazta saltzen eta Manatzen, prestatzen, etiketa jartzen, kamarako lanak, kamaran ere gaztak hor partzen du denbora gehiena eta hor egon behar da beti. Orain dela gutxi arte zu ere txirrindularia zinenez, orduan badakigu txirrindularitza mundua gorra dela, entrenamentu asko emarra dela, luze joaten dela, eta orain pixoa txirrindularitza utzita saiago zaudez. Hori da, lehen urte arte partatu nuen mendiko bizikletakin, lasterketetan, astero ordu asko sartu beharra, igande guztietan lasterketa, gaztandegian ere lan asko, eta azkenean utzi behar izan du pixko bat eta gehiago hobi bezala hartu. Eta gaztandegiari denbora gehiago dedikatu, eta hortxe gabitza oso gustora, familiako tradizio bat da, eta ni hortxe nahi egaztena, eta norbaitxe seitu behar, eta ni guztua hondiz. Hori da, garantzitsua da ez azkenan egiten zuen lan hori gustokoa baldin bada, eta hobekio. Niretzat afizio bat bezala da, gazten kontu eta hartzai mundue, txikitatik ikusi dut, eta orduan beste lanetara joan da, hain 8 ordu sartu gara, ni batena afizio bat bezala eta gustora egiten dut nire lana.
Enpresa familiarra, Artaldeko Ezkorra, 700 ardi, latxa... 700 latxa ditugu, eta hortxe ibitzen dire, Berueteko larretan, gero ere daukagu mendi oso polite, Ireber naizu aldea badu larre oso handi eta uda guzi hor pasten dute. Sekretua, gazta hon bat egiteko, badakigu gustatzea garantzitsua dela, maitasun asko jartzea. Maitasun asko eta mimo handi zein du detaile guztiak. Lehenbiziko pausotik, Artaldea oso ongi zein du, mimo handiz, gero ere Berueten ere larre oso onak ditugu, gero beti esan da gazta hon bat egiteko ere alture oso garrantzitsua dela, eta Beruetea 700 metroko alturen dago, eta gero Ireber Ternaizuko larreak ja 1000 metrotik gora dire. Eta horko belarra ere beti gaztai bere berezitasuna ematen dio. Noiz hasten zarete pixoa ja denboraldi, gazta denboraldi fortea? Urtetik urtera, igara gazta denboraldie handitzen, abenduen hasten gara, eta oraindik ja gazteiten ari gara, denborada bukatu beharra, baina orain aste hau ingo dugu, azkeneko denboraldiko azkenengo gaztak, eta gero berriz, abenduen hasi, eta urtetik urtera gazta gero gehiago egiten, dena saltzen dugu nahiko ongi, eta... Seinale hona ez, azkenean kompetentzia asko badago, badago gazta asko daudela merkatuan, baina saltzen bada konsumitzaileei gustatzen zaiela, ez? Hori da. Eta urtetik urtera gehiago saltzen dugu, eta hori da kontsumitzaileei asko gustatzen zaien seinale. Gazta, jendeari ze formato, ze tamainako gazta gustatzen zaio, nolako gazta gustatzen zaio? Nolako gazta, lehen igual, eramaten zuten igual 2 kilotakoa, baina orain jendeak beti igual politxe regalatzeko eta etxerako eramaten dute kiloko gazta. Gero igual kanizeritan eta supermerkatu batzutan, igual eramaten dute ja handigoa, kilo 500 eta 3 kilokoak ere egiten dugu kortetako, baina berezeki jendea kiloko gazta erosten du. Eta pixka bat, gazta bat egiten denetik, jateko prest egon arte, jangarri izan arte, zenba denbora behar du gutxienez ondu izan? Gutxienez izan behar du 2 hilabete, baina gu beti esatzen dugu 3 hilabetetik aurrera. Besko bat zapore gehiago hartu dezala, eta gero ere beti saiatzen gara gazta beti berdin egoten, ez? Naiz eta hilabete batzuk gazta ez dugun egiten, baina saiatzen gara beti 3 hilabete eta 6 hilabete artean sartzen. Gero ere izaten dira, bezero batzu nahi duten egal urteko gazta, ere beti gordetzen dugu kamaran, baina bereziki tarte hortan bai sartzen dugu. Gaztak, hemen ikuste ditugu bi gazta, bi etiketa desberdinekin, konsumitzaile merkatuan Berueteko Juan Beltzeko gaztak ze markakin saltzen dituzu? Saltzen dugu, nik eta behin saltzen dugu Juan Beltz markakin, gure abizena da, eta hor pixkoa familiako tradizioa ere omendu nahian, argazki politxare atera ginen nire atxe gazte egiten, Jontzako bordan, eta hori izan zen nire ideia, beti saldu dugu Insalaz markakin. Insalaz da gure baserrie, beti saldu dugu Insalaz markakin eta Irazabako izendapenaren jatorrikin, eta bain dela gutxetea ginen Juan Beltz marka, izan zen nire ideia, ilusio egiten zidan, eta pixko bat familiako tradizioa omentzeko. Orduan jendea jakiteko, bai Juan Beltz eta bai Insalaz, bazuen bi gazta dire. Eta Irazabal jatorri izendapenarekin garbi ikusten da hor etiketa horretan, munduko gazta txapelketa horretan domin batzuk lortu dituzu, ez? Bai, domin batzuk. Eta izan ziren ere hor, guretzat izaten da suerte hona lehenbiziko urteak, esan izuten bezala, 98 lehenbiziko urtea huarten eta irabazi. Eta gero munduko txapelketan ere, hasi ginen 2011an parte hartzen, eta 3 urte segidan atera ginen zen domina, lehenbiziko urtean motzezko, eta gero 2012 eta 2013an urrezko dominak. Gure hasierakoak beti onak izaten dire. Ez dakite pixko bat bukatzen joateko, salmenta puntuak pixko bat. Berueten zaudete, Beruete basoa buruan da, herrikiki bada, baina azkenan zuek noraino zabaltzen dire zuen gaztak, nun saltzen dituzu? Lehenik eta behin hori, etxean ere saltzen dugu, gure baserrin, eta gero Basaburua Bailaran, gero Irurzun, Donostebe, gero Iruñako leku askotan ere bai, gero Gipuzkoaldera ere Tolosaldean ere saltzen dugu desente, gero Dantxaginea, Ibardin, Irungo Bentapeiotan ere saltzen dugu
Insalas markakin, eta urtetik urtera, bezero gehiago hartzen eta gazta gehiago egiten. Bai, orduan garbi dago ez, Juan Beltz, gaztandegiak etorkizuna badula garbi da ez. Lehen Antonio Alustizarekin ondu gara solasean, pixka bat hartzantza nola dagoen, hartzantzak txapelketatan, poliki-poliki badirudi gazteren bat sartzen ari dela, zure adibidea garbia da ere ez, zure hor gaztea zara eta etorkizuna gaztandegian nahi zulandu ez. Bai, hori da nire pasioa eta horrekin nahi du zeitzu. Bai. Gero ere, ni bakar naiz familikoa eta gero ikusi egin behar, zegatik gaztandegi eta hartalde eta guztien emateko nahiko lanekin ibiliko naiz. Bueno, lagunen bat edo beti suertatuko da herrikoren bat. Bai, azken hori da ez, produktu hau dugu, baina atzetikan... Atzetik eta gero ere bai, tradizioan nahi dugun mantendu eta gero ere, eta inpoite izateko ere, ganadu ere pixko bat, egon behar duolako zelaiek eta eukitzeko, ez? Gero etorriko da jendeak kanpotik eta beti esaten digute ze herri politxet, baina hori ere mantentzeko ere herriek ere hartalde bat eta hazienda bat ere behar izaten du. Basaburua bestela nola dago, pixu bat, nekazaritza eta beltzantza, zuek hortzaudete, pixu bat? Baina, ardiekin basaburun gu bakarri, baina behiekin eta berueten ere gazte geldu dire, seitzen duten, baina gustatzen zaiote, abizioa baute eta segide balen hor ere. Horrela xe, ikusi duzue, Asier Juan Beltz gurekin, gaztea, etorkizuna badu sektoreak, ikusten duzue, basaburua nekazaritza eta beltzantzak ere aurrera badua, eta zueri ere jarraitu orain arte bezala, ez azkenean saltzen duzue gazta asko, seinale gazta hona egiten duzuela, disfrutatu egiten duzuen lanataz, eta tarteka sariren bat etortzen bada, ongi etorria. Hoi da, ongi etorria eta horrek laguntzen du, baina beti, seitzen dugu nolako kalitatea mantentzen. Eskerrik asko, Asier, eta beste bat arte ondo izan. Ni esker, ongi zeia, jo. Besterik gabe, agur esateko ordua iritsi zaigu eta nola ez, eskerrak emango dizkizuegu, gurekin izategatik astero-astero eta datorren saio arte ongi segi. Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.